hitz baten inguruan nire kontuk. Testu inguruaz asko hitz egiten da, nik hitz egin nahi nuke irudi inguruaz. Alegia, Mitxelen testua nire eskuta heldu, eta giro bat, gai bat, trama bat, iputxo bat, eta ordunik nire erantzuna behar da izan beti testu inguru horri irudi inguru bat ematea. Eta hori sortzen dutea. Alde batetik personajeak. Jose indartsua da. Nola irudikatu hori. Eta oinarritu behar naiz, esaten ez diren gauzetan. Ez da esaten biotea dunik, ni jarri diet. Ez da adierazten bere bicepsak zenbat zentimetro ditun, ni banegei jarri dizkiot bicepsak. Mailua nolako izango zen, nola jantzitasunkoa. Orduan, horrekin eraikin bat egiten duzu, koherentzi bat testu inguruan bezala, irudi inguruan sortu behar duzu, eta bere aldamenean, Joseren aldamenean, alkate bat. Alkatea ez da esaten, bakarrik bai arrazutza dela. Nik irudikatu dut potoloa. Agian sukostientiak esan ditelako, bai, gure konturak izan zen ditu. Ordu potola, erazako dut. Baina horrekin bakarrik ez du. Eta horreko beltza jarri dizkiot. Agia, bere behik ez ikusteko guk. Edo nora begiratzen duen ez ikusteko guk. Edo, bueno, eta korbata. Ofizialtasuna, ez tekizter da bakizter adirazteko. Eta osagai guztioiekin irudi inguru bat sortzen da alkatearena. Potolo guztik ez dira reputzen inundikan ere. Baina, eta super simpatiko eta majoak, eta adibide asko ditugu. Baina osagai guztioiekin igual, irakurlearen gan sortu lehike alako irudi bat, bueno, hau, harraputzaren, bueno, hor barruan ez dago bestiko. Eta, beste aldetik, personajen inguruan hoi egiten detnik, igual fijatu, testoan azaltzen ez dan hortan, fideltasuna gordez, eraikitzeko testorekin batea, personaje o irudi horiek. Eta bigarren puntu bat, irudi ingurua aparte, esango nuke perspektibarena. Normalian guk perspektiba geometrikoa iruditzen dugu irudietan. Nik nahi hauek izan eta nahi ustez umeak adina honetan erabiltzen dutela perspektiba psikologikoa. Plaza baldin bada berdin zaie etxe batzuk zuzen gora, bera eta bar, borobilean antolatzen dute edifizioen sailkapen hori eta plaza sortzen dute espazio hori. Guretzat buruturea daude, bera birentzat ez. Ez dakize, bai, baina psikologikamente nahi ustez funtzionatzen die espazioak hola. Eta berdin beste gauza askorekin. Orduan, fideltasuna ere gorde behar da, perspektiba hortan, leheno ontxilek esan duen bezala, ipui klasiko bada, eta umei izugarri ustez zaila errepikatzea gauzak. Behin da berriz. Seriazioa. Eta nik ere keinuetan, nola indartzuen asuntoa dan, daina kolpekaia. Eta keinua errepikatu ere indet nahita. Bai mehatzarien, bai burdin landa ginen jenteekin, bai personaje guztik. Bai dia keinu berbera errepikatzen, indarraren adirazte. Guzti horrek, perspektiba bat sortzen du, eta nire ustez eroso sentituko dela umea ulertuko duela perspektiba psikologiko hortan, ipuiaren zer nondik batkoa. Bi puntu horiek zian, nire esan beharrekoak, eta bukatzeko nano ipui bat kontatuko izuet. Idazleak esan zion ilustratzaileari, bien artean zein lehindartzuena. Ilustratzaileak esan zuen, saltzeko erostekoen ni. Idazleak esan zuen, irakurrita dio ni, erdin zion editorea eta partikila bat ez da.